Herriak ez du barkatuko! Herriak ez du barkatuko!
Juan-Mari Irigoyenek hauxe idatzi zuen Mikel Zabaltzaren omenez. Bidasoa bat, bidasoa bi, sorburuen arabera. Txapelokorrek astindu zuten gorrotoaren bandera haien arazi zintuzten arte, itzal galduen antzera. Ondoren, hantxe azaldu zinen ur odolotzen menera. Bidasoa hark soburu zuen intxaur ondoko bainera. Arratsalde on denoi. Mikel Zabaltza Garate Orbaiztarra zen jatorriz, baina Altzan bizi zen. 1985ko azaroan Guardia Zibilak atxilotu zuen bere etxean. Berarekin Idoia Jarbe, neskalaguna eta beste lagun batzuk ere Intxaurrondoko torturagunera eraman zituzten. Bertan, tortura latzak pairatu zituzten. Horren gogorrak nun burua urrazpian behin eta berriro sartu ondoren Mikel hil zuten, baineran hil zuten. Hilketaren erantzuleak babestearren, PSOEko gobernuak gezur korapilatua asmatu zuen. Alegia, Mikelek ihes egin eta Bidasoa ibaira jauzi egin zuen. Egiari bidea moztu zion estatuak.